Kondairak dioenez, 17. mendearen hasieran, berriz mendian, Prudentzia bizi zen. Eta ondoko baserri batean, Martin. Laiatzeko garaian, lanerako biltzen ziren, eta hortik maitasuna sortu zen. Ezkondu egin ziren. Prudentzia haurdun zegoela, Martin gaztainondo batetik erori eta hil zen. Handik 2 hilabetera, euren semea jaio zen, Inazio. Prudentziak ahaleginak egiten bere semea hasi zuen, eta bere gurasoen tradizioa jarrai zezan saiatu zen. Hotz, lurra lantzea. Baina zoroen jabea izateko adina zuenean, dena salduz itsasoratu egin zen, bere ilusiorik handiena. Prudentzia triste geratu zen. Martinen ehortzi ondoan, horizonteari begiratuz bere semearen ontzia desagertu arte. Arratsalde batean, berriz mendian zegoenean, beila zuri bat ikusi zuen. Orduan, korrika, baso eta padurak zeharkatuz, ontziaren bila joan zen. Txalupa ondoan zegoenean, minezko garrazia emanez, lurrera erori zen. Ez zen Inazioren txalupa. Ahal izan zuen moduan, etxera iristen saiatu zen, eta ondizeko ihitzetan hil zen. Momentu horretan, lamien kantua entzun zen, eta esaten da Prudentzia honako hau bilakatu zela. Kantu gozu hau mendi hauen semea itsasoratzen denean entzuna da. Momentu hartatik, ondizko ihitzei Lamiak Hondartza izena eman zitzaien, eta hortik gure auzoaren izena.
Maiatxa! Maiatxa! Maiatxa!
Gentile! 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 Herri bat! Gara gu! Eta hau, gure historia eta gure ohiturak dira! Altzarenok!
dile a otro que tengo que ir a por los bichos. Gracias. Ven para aquí. Ven más para aquí, déjame ahí. Ven más para aquí, déjame aquí. ¿Van bien? No. Está. La miña. La miña. La miña. ¿Micrófono? Da igual, vale. Aléjalo un poco. Llevamos un orden de minutos. Egin itzazue gure ahotzen oihartzunak, gure inoez eta gure dantzez. Egin itzazue gure ahotzen oihartzunak, gure inoez eta gure dantzez. Prudentzia hori entzuten kaltitu zen, gu bezala bihurtu zen, ez zuen inoiz aurkitu bere semea, libertateak eraman zuelako. Anai asko daukagu, prudentziaren semeak direla, bide asko daukagu harengana heltzeko. Egin itzazue gure ahotzen oihartzunak, gure inoez eta gure dantzez. Haiek eraman nahi gaituzte, iraganarik gabe militogatik. Haiek ahantzi gaituzte pekatuen liburuan. Kanta entzuten duena gurekin etorriko da. Kanta entzuten duena liluratuta geldituko da.